Gasteizko tranbia kalitatezkoa da, bere zerbitzuari esker, Aenor egiaztagiri bikoitza lortu du. Kontuan hartuak izan diren ezaugarrien artean, tranbiak mugikortasun urriko pertsonen beharrizanetara egokitasuna, geralekuek informazio erreza eta gaurkotuta izatea. Ordutegiak betetzea, segurtasunezko elementu guztiak izatea eta bezeroari arreta etengabekoa azpimarratzekoak dira. Gaur Gasteizko tranbiak beste pauso bat eman du. Tranbiak eskaintzen duen zerbitzuaren kalitatea txalotu eta saritu baitu Aenorrek. 2 urte darama tranbiak egunero 254 bidai eginez, bidaia bakoitzean 3 autobusek edo 100 autok adina pertsona eramateko gaitasunarekin. Euskotranek nazio maila lehenengo tranbia operadorea bihurtu da Aenor egiaztagiri bikoitza lortu duena. Honetaz gain, Europa mailan lehenengo 10 artean dago.